bakarrik ondo, elkarrekin hobe, bakarrik ondo, elkarrekin. Ixo Antzeslanak musikaren mundura bidaia divertigarri bat proposatzen digu. Jolas, nire kantua entzuten da, solasean nabil, melodiarekin, ahots bakarra airean, errazgaltzen da, bidean gustora naiz dira. Hasieran, pertsonaiek pentsatzen dute bakarka eginda ondo aterako dela. Mundutik bueltaka, bira-biraka, Abesti bat sortzeko bidean, turik bizi gara, sendo bada. eta 3 pausu magiko erabiliaz, Afrika, Asia eta New Yorketik bidaiatuko dira. Bidean, ikasiko dute abesti bat sortzeko hainbat zati beharrezkoak direla. Oinarria, melodia eta letra. Zati bakoitza bere kabuz garrantzitsua da, bai, baina elkartzerakoan sortzen da benetako abestia. Bakarrik lan egitea ondo egon daiteke, baina elkarrekin arituta askoz hobeto entzuten da musika. Bakarrik ondo, Izan ere, talderik gabe, abestiak ez du soinurik. hobe. Ixo, Antzeslana astera doa.